arte, oso ondo, espedizio baten espero daitezken gauza gertatu dira, baina zorte asko izan dugu eguraldiarekin, kenduta etapa bat, etapa guztia bete alizan ditugu. Ni hona apuntatu nintzen, bueno, ba, antolakuntzako bat etorri zelako azaltzera, eta iruditu zitzean, oso aukera egokia izango litzakela, ba, urtean, ba, eukidugun estresa eta balde batera usteko, eta ba, hilabete egon bat pasatzeko. Bueno, ba, erabaki nuen proiektua egitea, pues, nire izeko entzun zuenean irradioan. Gero komentatu zidan eta ba, ideia ona iruditu zitzaidan, baina ez nuen izan denbora asko pentsatzeko zelana korrikan egin nuen, eta azkenean ba, lortu nuen denbora gutxitan lan historiko bat egitea nire zonaldari buruzkoa. Euskara Antolako dan hau hasi zen pixkat lagun batek erakutsi zidalako egunkariko horrian, da, bueno, ba, ni orduan ba, zizia izkian gogoak parte hartzeko, eta, bueno, gero, ba, Josu etorri zen antolakuntzako bat ikastolara, da, azaldu zigun ja ekimena guztiz eta detaile guztiekin, da, orduan ja, ba, guztiz, ez dakit, erabaki nuen etorri bat nuen. Euskararen nahi izan da, asiretikan izan dugun helburu importantenetako bat, beste hiru helbururekin batera, eta orduan horri hasi ginen moduz, zeharkako modu baten, ba, horretan eragiten. Hau da, ezkenien eskatzen euskaraz hitz egiteko, baizik eta guk sortzen genituen elkarrezketa gehien bat euskaraz. Eta hola beste iniziatiba bezala, kuriosidade bezala, ba, egunero proposatzen ditugu ba, euskal esaera ba, berri batzuk edo ba, flipat edo hemen ikusten da bezala tenak dizerdit eta oso gustora gaude ze gazteak ba, bere ganatzen hasi dira holako esaerak eta erabiltzen.